www.bizkaibotza.info. Bueno, ba, iazia Argentinan, 2017ko martxoaren 8an, lehenengo greba feminista deitu zuten, ba, pixka diskurtso bai neoliberala, rasista eta patriarkalari aurre egiteko intentzioz, eta bueno, aurten izango zen pixka bat horren jarraipena, ze iaz, naiz eta Argentinan hasi, ba, bai izan zen zerbait, ba, maila globalera zabaldu zena. Eta bueno, ba, Euskal Herrian ba, pixka bat horren aurrean ba, planto ez edo gelditzaren deialdiarekin gaude. Eta horren aurrean orain hasi bar gara antolatzen. Oraindik ez dago ezer finkatua eta ez dugu zehazki zer egingo dugun ba, azaldu edo hitzartu. Eta hemendik aurrera pues asamblea irekien bitartez forma emango diogu Iruñarriko greba feminista honi. Ba bueno, alde batetik saretzen mailan sakontzen jarraitzea eta martxoaren 8ra begira jartzea, ba buru belarri nola irudikatzen dugun greba feminista bat, ba kolektibo desberdinak bilduko gara eta bueno, pixka bat ba hasi zehazten, ez, eta garatzen martxoaren 8ra begirako plangintza eta bai egunean bertan ba egingo ditugun ekintza eta deialdi mobilizazioak ere bai. Greba produktiboa izateaz gain, ba, bilatzen da greba reproduktibo bat, ez? Ez bakarrik esparru laboralean, baizik eta esparru gehiagotara zabaltza eta ikustea, benetan, osea, ikustaraztea, ba, emakumeon lana ez bakarrik lantokian, ez? Baizik eta etxean, eta eguneko, ba, 24 ordutan, eta eguneko, ba, osea, urteko 365 egunetan, ez? Eta horretaz aparte ere, greba feminista hau antolatzen da, ikustarazteko emakumeak hiltzen jarraitzen gaituztela, bortxatuak izaten jarraitzen dugula, eta hori ez direla kasu isolatuak, baizik eta sistemaren isladarik bortitzena dela.